Arratsaldeon ikusle zer moduz ongi etorri bertan berri albistegira gaur apirilak 4 asteartea asteragoa leurra buruekin. Asteburuan Iruñan izandako bi eraso homofoboa gaitzetsi dituzte gizarte eragileek eta instituzioek. 30 gora udalerrik egina dute eremu mistora pasatzeko eskaera. Puilu eta Obanos dira eremu ez euskalduna uzteko mozioak onartu dituzten azkenak. Iruñan 29.000 lagun bizi dira pobrezia energetikoan, Nafarroan guztira 96.000 lagun. Lab sindikatuak ekintza soziala indartuko du bere 9. kongresuan. Mikel San Sebastian preso lesakarraren lagun batek istripua izan du bisitatik bueltan. Nafarroako 43. bertsolari txapelketa ailegatu da bere azken txanpara. Larun batean, apirilak 8an, 8 finalista txapelari su egonen dira, Iruñeko Naitasuna kiroldegian izanen den final handian. Michael Matthew irabazi du Euskal Herriko itzuliaren lehen etapa eta lasterketaren lehen liderra bihurtu da. Gaur ere Iruñatik abiatuko da itzuliaren 2. etapa. Nafarroari agur erran eta Gipuzkoan sartu da korrika 6. egunean. Astearte honetako albisteekin hasteko asteburuan Iruñan izandako bi eraso homofoboak gaitzetsi dituzte gizarte eragilek eta instituzioek. Asteburuaren bueltan Iruñan jazotako eraso homofoboak gaitzesteko protesta ere izan zen atzo. Lunes Lilas elkarteak indarkeria matxistaren aurka egin ohi duen astelehenoroko elkarretaratzean. Instituzioei dagokienez, parlamentuak elkartasuna eta babesa agertu die erasotutakoei. UPN geroa bai, EH Bildu ahal dugu, PSN eta Ezkerra alderdi eta taldek aurkeztutako deklarazioan. LGTB erasoen aurrean gaitzespenik irmoena erakutsi du gainera legebiltzarrak eta borondatea azaldu sexualitatea eraskean eta anitzean bizitzeko gizartearen alde lan egiteko. Iruñako udalaren kasuan herritarrei dei egin zien LGTB erasoak daudenean ez geratzeko deus egin gabe eta aldarria egin du LGTBI pertsonek beren erlazio, gorputz eta erlazioen inguruan erabakitzeko eskubidea gogoan. Eta dagoeneko edo momentuz 30 gora udalerrik egin dute eremu mistora pasatzeko eskaera. Puilu eta Obanos dira eremu ez euskalduna uzteko mozioak onartu dituzten azkenak. Iragan otsailean Nafarroako legebiltzarrak tramiterako onartu zuen 1986ko euskararen foru legea moldatzeko proposamena, eremu ez euskalduna utzi eta eremu mistoan sartu nahi duten 11 udalerrien eskariari bide emateko. Zerrenda hori zabaldu eginda azken hilabetean ordea, 11 ez 30tik gora dira jada eremu aldatzeko mozioak onartu dituzten herriak. Apirilaren 27an bukatuko da euskararen lege aldatzeko proposamenari zuzenketak egiteko epea, hortaz, eremu mistoa are gehiago zabal liteke oraindik. Puilu eta Obanosko udalak izan dira zerrendara batzen azkenak. Atzoko osoko bilkuran onartu zuen Puiluko udalbatzak eremu ez euskalduna utzi eta eremu mistoan sartzea galdegiteko mozioa. Obanosko udalbatzak berriz iragan ostiralean hartu zuen erabakia, aho batez, hark ere. Aurretik, martxoaren 23an, Biurrun Olkozko udalak egin zuen eskaera. Eta herri txikiak soilik ez, Nafarroa erdialdean populazio handiena duten udalerriek ere onartu baitute mozioa. Zangoza, Tafaia eta Herriberri besteak beste. Kontrara ezezko gutxi jaso dituzte eremu mistora igarotzeko mozioek. Oraingoz, Biana, Añorbe eta Maineruko udalbatzak izan dira eskaerari uko egin diotenak, mozioa babestu dutenak edo onartzeko bidean direnak berriz 35 inguru dira. Izan ere mugimendu handia sortu da eremu ez euskaldunan zonifikazioaren aurkako mozioen kontura eta eremu mistora pasatzeko erabakia inguruko herrietara ari da hedatzen. Propio jasota dago hori ere proposamenean.
erabakiaren berri ematea gertuko udalei bide bera har dezaten. Orain arte, Lizarra inguruan daude agiria onartu duten herri gehienak eta hurbil dute eremu mistoaren eta ez euskaldunaren arteko muga. Langa hori are hegoalderago mugi daitekela frogatu du Puiu, Herriberri eta Tafallako udalek ere mozioa onartu izanak. Dena den, zerrendez dago itxita eta gisa horretako mozio gehiago onar litezke datozen asteetan euskararen legea aldatzeko tramitazioak irauten duen bitartean. Hasiera batean, apirilaren 20an bukatzekoa zen parlamentuan aurkeztutako proposamenari zuzenketak egiteko epea, baina astebeteko luzapena onartu zuten atzo. Hilaren 27 izanen da eremu mistoan herri gehiago sartu ahal izateko azken eguna. Orain arte, eremu ez euskaldunetik mistora igarotzeko eskaera soilik heldu dio Nafarroako Legebiltzarrak, baina udaleko onartutako mozioa asko zabalagoa da. Izan ere, eremu aldaketa soiaz harago, zonifikazioa bertan bera uzteko eta ofizialtasuna ezartzeko eskaera egiten dio parlamentuari. Zehazki, Nafarroa osoan euskararen ofizialtasuna bermatzea garrantzi goreneko auzia dela adierazi dute udalerriek. Eremu ez euskalduneko udalerriek abiarazitako bideaz gainera, kontseiluak abian du egitasmo bat, eremu mistoko udalek ere ofizialtasunaren aldeko mozioak onar ditzaten. Atarrabiako udalak adibidez, gobernuari galde egin dio, euskara ofiziala den herriei ematen dien tratamendu bera eman diezaiola, eremu euskalduneko herriekin bezala joka dezala alegia. Oraingoz eta eremu ez euskalduneko udalerrien eskariak pilatzen hasi direnen heinean, kirioak dantzen jarri zaizkie UPNeri eta PPri. Bi alderdi horiek eskatuta agerraldia egingo du gaur Uxue Barkos lehendakariak Nafarroako parlamentuan auziari buruzko azalpenak emateko. Iruñan 29.000 lagun bizi dira pobrezia energetikoan. Nafarroan berriz 86.000 lagun. Iruñeko udalak eman ditu argitara datuok. Pobrezia energetikoak jende asko kolpatzen du, askotariko profiletakoak izan ere, errentaren 10% baino gehiago energia ordaintzeko bideratu behar dutenak dira txirotasun egoeran daudenak, gurasoen etxetik joandako gazteak, zaharrak eta bereziki emakumeak, guraso bakarreko familiak horiek dira kaltetutako batzuk. Iruñeko udalak eman ditu datuok, Iruñeko pobrezia energetikoa aztertzeko txostena ardatz. Iruñan, 29.000 lagun bizi dira pobrezia energetikoan, Nafarroan aldiz, 86.000. Horren aurrean neurriak proposatu ditu udalak administrazioen arteko lankidetzan handitzea, informazio, formazio eta aholkularitza programak indartzea eta enpresa hornitzaileei gardentasuna exigitzea. Iruñeko udalaren arabera etxebizitzen 60% berritu gabe daude eta iaz 2.258 diru laguntza eman zituen udalak. Horrek pobrezia energetikoaren egoera zein izan daiteken pentsatzeko zantzuak eman dizkie azken azterketaren faltan. Aurrera jarraituko dugu albisteekin. LAB sindikatuak ekintza soziala indartuko du bere 9. kongresuan. Ekintza sozialari indar handiago eman nahi dio LABek aurrerantzean eta hori errealitate bihur dadin errekurtso gehiago bideratuko dituzte. Hala aurreratu zuen atzo Karbina Aranburu idazkaritza nagusirako hautagaiak 9. biltzar nagusian sindikatuak aurkeztuko dituen Nazio Komiteko hautagaien aurkezpenean. Ekintza sozialaren borroka horretan sakontzeko garaian mugimendu sozialekin sare indartsuagoak estutuko dituzte eta lekuan lekuko antolaketa eraginkorragoa bihurtu nahi du sindikatuak. Kongresu horretatik, soldatapeko langileak soilik ordezkatzen ez dituen sindikatu moduan atera nahi du LABek. Sektore horretan ez ezik, langabe, etxeko langile eta bekadunen aldeko borroketan gehiago sakontzeko asmoa erakutsi baitzuen Aranburuk atzoko agerraldian. Baina gizarteko esparrua gero eta zabalago batean eragiteko asmoa izateaz gain, LABek elarekin dituen harremanak estutu nahi ditu. Kongresura elarekin harreman hobe bat izan da iristea zen LABen helburua eta itxura du aspaldiko egoera honenean iritsiko direla bi sindikatuak laster dituzten kongresuetara. Maiatzaren 25 eta 26an egingo du sindikatuak bere kongresua Gasteizen eta denetara 500 bazkide aukeratuko dituzte. LABeko zuzendaritzak Nazio Komitearen hautagaien proposamena egin die afiliatuei eta Aranburuk azaldu zuen han parekidetasuna sustatu nahi izan dutela.
39 karguetarako, 38 hautagai aurkeztu dituzte, erdiak gizonak eta beste erdiak emakumeak. Egungo egoera soziopolitikoa aldatzeko lanean jarraituko du datozen 5 urteetan labek eta horretarako Euskal Estatu independente bat beharrezkoa dela azaldu zuen atzo. Aranburuk azaldu zuen euren eskuetan dagoen guztia egingo dutela burujabetza prozesua abian jartzeko. Eta ez behar baten berri eman behar dizuegu Mikel San Sebastian preso lesakarraren lagun batek istripua izan du bisitatik bueltan. Honen harira etxeratek salatu du espetxera bidean edo bueltan 16 biktima eta 400 istriputik gora izan direla gaur arte. Murtziako espetxean dago preso Mikel San Sebastian lesakarra eta bera bisitatzera joana zen istripua izan zuen laguna. Igande goizaldean ailegatu zen Lopidanara Murtziatik zetorren miren txineko furgonetan eta ondotik bere auto partikularren itzultzekoa zen lesakara, baina Oiartzungo bidesaria pasatu ondotik euri erauntsi baten ondorioz preso politikoaren lagunak autoaren kontrola galdu eta errepideko erdibilatzailearen aurka jo zuen. Autoa xetua galditu zen arren, gidaria onik atera zen. Etxeratek salatu duenez, espetxera bidean edo bueltan, 16 biktima eta 400 istriputik goiti izan dira gaur arte. Ondoko egunetan, Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan elkarretaratzeak deitu dituzte hau salatzeko. Nafarroako 43. bertsolari txapelketa ailegatu da bere azken txanfara. Hurrengo larunbatean, apirilaren 8an, 8 finalistak txapelari so egonen dira Iruñeko Anaitasuna kiroldegian ospatuko den final handian. Otsailean abiatutako ibilbidea amaitzear da Nafarroako bertsolari txapelketan parte hartu duten 35 bertsolarietatik 8 izango dira kantuan larunbatean Iruñeko Anaitasuna kiroldegian arratsaldeko 8etan hasita jokatuko den finalean. Julio Sotok, Xabi Maiak, Eneko Fernandezek, Eneko Lazkozek, Aimar Karrikak, Ander Fuentes Iturrik, Xavier Terrerosek eta Julen Zelaietak hartuko dute parte txapela eskuratzeko lehian. Duela 2 urte bezala, oraingoan ere, ez da emakumezkorik izango finalean bertsotan. Oraindik larunbaterako egun batzuk falta diren arren, urduritasuna ikartzen zaie 8 bertsolariei. Iruñeko Anaitasuna kiroldegian egindako aurkezpenan inork ez du eskuetan hartu nahi izan larunbatean garaiari jantziko dioten txapela. Denek begiratzen diote zeharka, baina hori bakarrik begiratu. Aurtengoan Nafarroako bertsolari txapelketaren 43. finala izango da. Alaitz Rekondo, Nafarroako bertsozale elkarteko presidenteak adierazi duenez, urte osoan egindako lan isilaren fruitua jasotzeko garaia izango da. Gaineratu duenez, hezkuntza arautuko programaren eta herrietako bertso eskolen bitartez, gazteek eta helduek bertsolaritza ezagutza lortzeaz gain, horretan aritzeko aukerak ematen zaizkie. Hala, bertsolaritzak Nafarroan izango duen garapenarekin oso baikorra azaldu da. Iparrego, mendebalde eta ekialde bertsolaritza Nafarroko bazter ugaritara eramateko apostua egindu aurten Nafarroko bertsozale elkarteak arrakastaz. Hori guziaz litzateke posible bertsolaritzaren inguruan lanin ari diren gaijartzaile, epaile eta hamarnaka bolondresen ekarpena gabe. Hemendik beraz, gure eskerra haiei guziei. Nafarroko bertsolari txapelketa izan ere, urtean zehar egiten den lan isilaren fruitua da. Aurtengo parte hartzaile kopuruak, inoizko handienak, erakusten duen sasoi ona estuki lotuta dago azken urteotan Nafarroako bertsozale elkarteak transmisio arloan egin duen lanarekin. Hezkuntza arautuko programaren eta herriz-herri eta bailaraz bailarako bertso eskolen bitartez, gazte eta helduek bertsolaritza ezagutzea lortzeaz gain, horretan aritzeko aukerak ere ematen zaizkie. Transmisioaren bide luze horretan, asko dira isilpian lan egiten duten ezinbertzeko katebegiak. Horietako bat da aurtengo txapeldunari txapela jarriko diona ere. Luzia Goñi Olias. 1928an jaio zen Aizarotzen, orain 89 urte. Ogibidez sukaldaria, bizi osoan zehar mantendu du bertsogintzarako afizio eta sorkuntza. 100 bertso idatzien egile da, eta atzoko eta gaurko askotariko gai eta gertakarien kronika ederrak dira haren lanak. Bere garaiko emakume gehienen antzera ordea, plaza publikoan jarduteko aukerarik ez du izan.
Luzia Goñiri egindako omenaldi txiki honek beraz, hamarkadetan zehar bertsogintzaren alde lan isilean aritu diren emakume guztientzako aitortza ere izan nahi du. Hori guztiaren isla izango da Anaitasunako finala handia. Bertsogintzaren transmisio eta sustapenean urrats berri bat emateaz gain, besta handia ere izango da datorren larunbatekoa. Nafarroan egiten den euskarazko kultur ekitaldirik esanguratsuenetakoa izan ohi da bertsolari txapelketako finala, eta hala izango da aurtengoan ere. Biharamunean gainera, korrika iritsiko da Iruñeko kaleetara, eta hemen eginen du azken jaia. Asteburu batez, beraz, kulturgintzaren eta euskalgintzaren hiriburu eta erdigune izanen da Iruñea. Luzatua dago gonbidapena. Alde horretatik, administrazioak bertsolaritzaren alde egin duen apustu azpimarratu du Lorea Arburuak, Nafarroako Bertsozale Elkarteko eragileak. Dakizuen bezala, otsailaren 18an abiarazi genuen 43. edizioa, txapelketaren 43. edizio hau, eta apirilaren 8an larunbatarekin, iritsiko da bere azken geltokira, hemen Iruñan eginen dugun finalarekin. Aurkezpenarekin hasi aitzinetik, lehenik eta behin, bertan gaudenak aurkeztuko dizkizuet, lehenaldia baita horrelako finalaren aurkezpen bat egiten dugula bai. 8 finalistak ditugu hemen, ikusiko duzuen bezala, Julio Soto, Eneko Fernandez, Aimar Karrika, Xavier Terreros, Xavier Maia, Eneko Lazkoz, Julen Zelaieta eta Ander Fuentes iturri ditugu bertan. Eta informazioa emateko berriz, alde batetik, Iruñako udaletik Maitena Muruzabal, kultura zuzendaria, izango dugu, Alaitz Rekondo, Nafarroako Bertsozale Elkarteko presidentea, eta ni neu, Lore Arburua, Nafarroako elkarteko ordezkari gisa. Finalean bertsotan lehiatuko direnen artean emakumerik ez da izango, baina emakumezko bat arduratuko da txapela janzteaz. Luzia Goñi, 29 urteko aizarozko bertsolaria. Arburuak azaldu duenez, finalerako sarrera salgai daude jada, eta larunbat goizera arte erosi ahalko dira 3 bikoitza bertsosarrerak.eus webgunean. Horrez gain, nahi duenak larunbatean bertan eskuratu ahal izango ditu Anaitasunako lehiatiletan. Eta kiroletan Michael Matthew irabazi du Euskal Herriko itzuliaren lehen etapa eta lasterketaren lehen liderra da. Gaur ere Iruñatik abiatuko da Euskal Herriko itzuliaren 2. etapa. Michael Matthewsek irabazi du Euskal Herriko itzuliaren lehen etapa eta lasterketaren 57. edizioko lehen liderra da. Etapa Iruñan hasi eta Sarrigunenen bukatu da 153,3 kilometroko ibilbidea izan duelarik. Eguneko ihesaldian Igor Anton izan da protagonistetako bat, Joan Bagot eta Mas Bonet txirrindulariekin batera. Etapa hasieran egin dute jauzi tropeletik eta 4 minututik gorako abantaila izateraino iritsi dira. Helmugarako 30 kilometro falta izan direnean, tropelak minutu bakarrera murriztu du ihesaldiarekiko izan duen desabantaila eta Antonek etsi egin du. Mas Bonet eta Bagot geratu dira lasterketaren buruan, baina tropelak helmugarako 20 kilometro falta izan direnean harrapatu ditu. Azken kilometroetan, esprinterrean, taldeak jarri dira tropelaren buruan eta erritmo bizi ezarri dute. Ala Filipek eraso jo du, metro batzuetako abantaila hartu du tropelarekiko, baina gurpila zulatu eta tropelak harrapatu egin du. Ondorioz, esprintean erabaki da etapa garaipena eta Matthewsek aise irabazi du. Jay McCarthy izan da 2. eta Simon Gerrans 2. Eta Nafarroari agur erran eta Gipuzkoan sartu da korrika bere 6. egunean. 6. eguna du korrikak, gauean Nafarroan jarraitu du eta Gipuzkoako mugak goiz hasierarako igaro du Lizartzatik barrena, handik Tolosara, Andoain, Hernani, Errenteria, Oiartzun, hau da Gipuzkoan igaroko du egun osoa. Gauean izan da hunkigarria eta berezia, Juan Gorriti artistak oroigarri eman die furgonetan zebiltzan antolatzaileei eta baita poema bat irakurri die.
1953. Lekuko aldaketan Nafarroa garaian sartu zen berriro korrika arratsaldeko 5:00 aldera Izpegiko lepotik. Han, hartza, sagar, dantzariak, mozorroak eta bar zeuzkaten zain besteak beste. Harrera beroa egin zioten Joala Jo Kultur Elkarteak eta Baztango Bertso Eskolak. Arratsaldea giro ederrean egin zuten Baztanen zehar. Kilometro erosleen artean hainbat elkarte, enpresa, langile eta udalak egon dira. Bertan izan ziren ere Iruñerriko AEKako ikasle eta irakasleak. Legasan, 120 lagun inguru bildu ziren 980 kilometroko lekukoa eramatera, iluntzeko 8:30 inguruan. Hainbat kilometro eginda, Baztan atzea utzi eta Basaburuan sartu ziren. Orokieta inguruan 1012. Lekuko aldaketan Nafarroako AEKako kideek egin zuten kilometroa Aitziber Salasolaren omenez. Gaur goizaldean korrika Larraunen izan da eta 11 herri zeharkatu ditu. Irurtzunen goizeko 3 eta laurdentan ailegatu da eta Lekunberrin goizeko 8:00. Kilometro seinalatu bat bada gaurko ibilbidean. Arratsaldeko 4 laurden gutxi inguruan Santiago zubian izango da lasterketa, Lapurdui eta Gipuzko arteko zubian. AEKaren ekimenez, Euskalgintzako eta instituzioetako ordezkariek elkarrekin egingo dute lasterka, lekukoa eskurik esku pasatuz. Besteak beste, erakundeen aldetik han izango dira, Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako sailburua, Ana Oio, Nafarroako Gobernuko kontseilaria, Matthew Berge, Euskararen erakunde publikoko presidentea, eta Markel Olano Gipuzkoako aldun nagusia. Euskalgintzaren ordezkari, Paul Bilbao, Kontseiluko idazkari nagusia, Jasone Mendizabal Topaguneko zuzendaria, eta Euskalgintzako erakunde andana bateko arduradunak. Bidasoako AEKako ikasleek emango diete lekukoa Euskalgintzako eta instituzioetako ordezkariei, eta kilometroa amaieran ere haiek jasoko dute. Donostiara arratsaldeko 7 laurden gutxi aldera sartuko da korrika eta erdi aldera iristeko 9:30 izango dira. Hiribuetan egiten ari diren eran, Donostian ere euskara ikasteko doakotasun aldarrikatuko dute. 9:30 pasatxoan izango da kilometro hori Zurriola etorbidean. Donostiatik igar ondoren Urola kostarako bidea hartuko du korrikak. Goazen titularren errepasoakin. Asteburuan Iruñan izandako 2 eraso homofoboa gaitzetsi dituzte gizarte eragileek eta instituzioek. 30 gora udalerrik egina dute eremu mistora pasatzeko eskaera. Puilu eta Obanos dira eremu ez euskalduna uzteko mozioak onartu dituzten azkenak. Iruñan 29.000 lagun bizi dira pobrezia energetikoan, Nafarroan guztira 96.000 lagun. Lab sindikatuak ekintza soziala indartuko du bere 9. kongresuan. Mikel San Sebastian preso lesakarraren lagun batek istripua izan du bisitatik bueltan. Nafarroako 53. bertsolari txapelketa ailegatu da bere azken txanpara. Larun batean, apirilak 8an, 8 finalista txapelari su egonen dira, Iruñeko Naitasuna kiroldegian izanen den final handian. Michael Matthew irabazi du Euskal Herriko itzuliaren lehen etapa eta lasterketaren lehen liderra bihurtu da. Gaur ere Iruñatik abiatuko da itzuliaren 2. etapa. Nafarroari agur erran eta Gipuzkoan sartu da korrika 6. egunean. Eta bertzerik ez gaurkoz, mila esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan, bihar arte. Etxeak 25 urte baino gehiago alditu? Bai. Berrikuntza lanen bat eginen zenioke? Jakina. Nafarroako gobernuak orain 160 arte diru laguntzak handitu ditu. Dagokizun orde edo zahar berritze bulegoarekin harremanetan jarri zaitez. Informazio gehiago etxebizitza.nafarroa.eus webunean eta 948 012 telefonoan. Zaindu maite duzun hori. Zahar berritu zure etxe bizitza. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu.
40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean, zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.